Barbara, ezin du sinistu. Hainbeste urte agure horrekin ezkonduta eta hau bakarrik utzi dizu Orentzian? Kaja xistrin hau? Bueno. Igual gaztelu bateko giltzak egongo dira barruan. Naizea. Tira, iriki. Banekien, eh? Esan nuenik, bai, hor txitsusi horiek izango ziala. Ea, moztu, moztu! Zein eiziz? Zeiten du tipo honek hemen. Listorreta esate jate, eta hortzo jena, argi zegoen, ni banekien duela sei denboraldi agureak hortzo horiek utziko zizkiola. Zuk uste zenuen ibal, oso azkarra zinera, baina, baizea, azkarra nikanora agurea, arba azekien, bai, zertan zenbiltzan zu, eta ez beste Di Estefano hartaburu horrek, ia, ia, ederra sartu zioten. Zuk zehak ingo duzu, oantxe grabatzen ari garata. Bai, zuk esan nahi duzuna, baina nik hau, Maria Luisa goenkalen zehonetik dakit. Baina, zer esaten nahi haiz? Orduan gure pertsonaia betituan existitu ere egiten da. Bueno, tira, jarrai dezagun urrengo sekuentziarekin. Ai, hau pazientzia, nahi, nahi! Tira, bost, lau, hiru, grabatzen! Bai, Candido? Nirekin hitz egin nahi duzula? Zertarako? Kaina bat hartzea gonbidatzeko, zertako izango da? Zurekin bueltatzeko, banekien bai, konponduko zinetela! Moztu, moztu! Aizu, hori nik ere badakite, irakurri ditut gidoiak! Gidoi ideatzi baino lehen esan duen nik, adizkietuko zinetela! Bueno, tira, norbaitek aterako aldun listo emendik, mesedez! Eta hau zer da, goenkaleko aktore berri bat. Banekien bai, benetako segurata bat izango zera!